Gorroto dut jende zorion txube. 5 urte jamaten jutez konduik eta lehen egunien bezain zorion txube naiz. Nahi lehenengo ja luzie, egin zakite. Ni pozik faten ez lania. Ez etxezela gueltatu ba. Zoriontasune zubetieldo. Nun, zehazki. Besapien. Tira, hoxe naiz aurrezkuntzako irakaslie. 2, 3, 4 eta 5 urteko aurrekin eken dut lan. Fanzan urtean ikastolan, aurbetek besteati, sekuleko muturreko eman zon, esku itxiakin, besu beti gora, gantxo perfektue. Hortza kairien, odola, katastrof. Nik ure ikusi, aurrera sotzaileen paren jarri, besu erremontistek bezala jaso, eta zas, zorionak maxux, zorionak. Nik neskature zorion dunen, kriston fitxaje dalako. Dira, maxux jamanen neklasea, eta aurguziek ikestebien leitzen. Eskubetien, soka motzin lotuik, maxux. Zerrak, jolas libre maxuxekin, o atxagan, o babakoak. Bernardo! Neklasien, iorezek ez den bulketzen, iorezek ez den oiuketzen, eta iorezek ez den jotzen. Alede, kexak jonduzien. Kexak jonduzien, behi egiledan elankideek galdetu zubietela, nunik ez den alako metodo efikaza. Eta goi kontatukuet sekretue. Nebenetako bokazioe izendua beti lanik egin be bizitzie. Eta kuadrilekoatek voltiok esan zuten, egin zaitez guardia zibile, eta horrengatik fanitzen Baldemoron dakabien akademia. Akademia iritsi, eta ikusnen lehenengo gauze, bertako semeku txune dela, Arnaldo Otegi. Ikusnen tipuen argazkile, enmarkatuik eta erderdien idatzik 2 letra. H.P. Hijo predilecto. Tira, lehenengo proba teorikoe, galdera bakarra, eta orduet erantzuteko. Izen eta bizenak. Aurrea. Bigerna, sit eta plas. Aurrea. Hirugerna, tiro proban, Diana Kristo Etxelzon. 5 metro eta gutxinez. Imposible. Saiatu nintzen, behi ezinen. Azkeniako, otxeinone esaminatzaile eta sonon. Ator eta einzakik. Batipo etorzan eta esan zen. Abrakadabra. Dala artxila-mortxila euskiaz, ezta? Horregati esaten dut, ne irakasle izetie bokazionala baino gehiago dala aksidentala. Eskerrik asko.